Imaginatu zure familiako batek, oso gertuko norbaitek, egun batetik bestera erabakitzen duela haragia jateari uztea. Ez vegetarianismoagatik, ez osasun arrazoiengatik, baizik eta besterik gabe barruan zerbaitek krak egin diolako, eta ez daukala erabaki horretan atzera egiteko inolako asmorik. Horrela hasten da Hankanen Barazki Jalea, nazioarteko literatura astindu zuen novela zirraragarri hau, gorputzari, askatasunari eta erotasunari buruzko istorio bat. Novelako protagonistak, Jon Jack, emakume itxuraz arrunt batek, erabaki hori hartuko du, eta erabaki horrek izugarrizko arrakala sortuko du bere familian eta bere inguruko itxurazko normaltasun horretan. Ta hola, hasieran keinu simple bat dirudien hori, pixkanaka bilakatuko da isileko matxinada bat edo indarkeriaren, kontrolaren eta espektatiben kontrako borroka bat. Hankanek novela honetan 3 ahotsen bitartez kontatzen digu istorio eder eta zoragarri bat, istorio ezoikoa, oso berezia eta inor epe lutzeko ez duena.